Adrian Zelai, Gabon. Gabon. Zuk azpimarratuko zenduke txiki muinozek esan dakoaz. Nik uste dut azpimarratu, zer konkretu azpimarratu barik, nik kontestualizatuko nuke azterketa ekonomikoaren barne goragoz. Eta nik uste dut hori herri honetan oso importantea dela eta oso igual momentu egokia izan daiteke. Zergatik, azken urteotan etengabeko arazoa izan dute batez be euskal sindikatuet, elak konkretuki, giro edo arlo desberdinetatik. Eta, orain, eraso horiek porrot egin dabe. Porrot egin dabe, zelak berriztu dauz, bere datuak, bere lorpenak, eta labek apur batiko nantza. Ondorioak atera behar dira. Ondorioak atera behar dira, eta nik eskatuko nuke azterketa ekonomiko sakon bat arlo horretatik. Azterketa horretan nik uste numero batzuk behintzat hartu behar dira kontuan. Bata hemen aipatutako noiz barit. Sindikatuak, hemengo sindikatu, euskal sindikatuak, antza oso gogorrak dire, gogorregiak, antza, baina ikusten bada ditugu zein dan gure egitura ekonomikoa, hori ikusten dugu, gure lankosteak Espainiarenak, baino 120 altuagoak direna, baina gure produktibitatea da 130 handiagoa. Beraz, gure lankosteak ez dira desproporzionatuak. Gure sindikatuak gogorragoak badire, eta egia dako gogorragoak direla, baina gure lankosteak ez badira altuegiak, ondorioak segituen ateratzen dire. Zer gertatuko zan, horrelako sindikatuak ez badekugu. Hori segituen ateratzen da ondorioak. Bat, bigarrena, afiliazio maila. Gure sindikatu horren gogorrak direna eta zerren ondorioa da. Marginalizazioaren ondorioa da, radikalizazio, marginalizazioaren ondorioa da. Afiliazio maila hemen 130 da, Espainian 115. Horrek zeo zer esan nahi da. Hirugarren datua, hauteskunde honetan ateratakoa. Biek, sindikatu biek, mantendu dabez bere proporzioak eta apur bat igo. Hori zergatik gertatzen da. Zergatik? Ez inok ez dagoela astartzen zergatik. Hauek zoro batzuk dire. Zergatik dauki jarrera hori. Non diratu estrategia horiek? Kasu konkretu batzutan, ondorio edo jatorri ideologikoak bilatu daitezke. Baina, elaren kasua oso adierazgarria da. Horrez dago, jatorri ideologiko bat azaltzeko radikalizazio hori. Berez, atera den radikalizazioa izan da. Eta ez bakarrik hori. Radikalizazio hori oso arrakastatxoa izan da. Gizarteak onartu dau. Euki dauen arrakasta gizarteak emon dio. Ikusot, horretatik ondorio argiak atera behar direla. Eta ondorio horiek izan behar dira, lotu behar dira nik usteot garapen ereduarekin. Hemen zer gertatzen da, bi garapen eredu ezberdinak ditugula talkan. Bata, nire ustez, bat datorrela gure egitura ekonomikoarekin, eta prinsipioz teknologian, prestakuntzan, oinarritutako garapen eredua, eta garapen eredu horrekin bat datoz soldata handiak adibidez. Eta beste garapen eredua dago oinarrituta lan koste bajuetan. Bigarren garapen eredu hori oso lotuta dago Espainiak duen egitura ekonomikoarekin. Eta krisia lehertu zanetik garapen eredu hori hainbeste interes dagoz, nik uste dut ekonomikoki oso okertuta daudenak, baina interes dagoz aprobetxatzeko Espainian gertatzen ari dana, nolabit hemen etekin batzuk ateratzeko. Hor dago lan erreforma ez dago pentsatuta gure eredu ekonomikoaren txat. Dago pentsatuta Espainiaren egoeraren txat. Barne devaluazioaren barne, lan erreformaren bidez, kosteak murrizteko. Horrak ez dago inolako zentzurik gure egituran, baina inposatzen ari da. Lan erreforma hori praktikan onartzen ez dutenak, zoro batzuk dire, eta marginatu behar ditugu, ez dago modurik aurrera ateratzeko horrelako sindikatuekin. Baina lan erreforma dino denean, ikusten dugu ikerkuntzarekin gertatzen ari dana. Marginatzen ari dela ikerkuntzan, praktikan, naiz eta hauz gauza batzuk esan, baina praktikan marginatzen ari dela. Horren nik uste dut talka horren ondorioak oso nabaria dira eta horietako bat da euskal sindikatuen marginalizazioa. Horren nik uste dut sakoneko arazo kultural bat dekogula, eta da pentsatzea sindikatuak beti problema bat direla. Ikuspegi ekonomiko bat arazo bat direla. Eta soldatekin askotan hori pentsatzen dugu. Hau da, soldatak bajuagoak izatea igual arazo sozial bat izango da, baina ekonomikoki enpresentzat beti izango dago. Soldatak apur bat lortzen bada, apur bat bajatzea, fenomeno enpresentzat. Eta ez da hori, ez da holan.
Ze hori da bide zuzenena azkenian amaitzeko lan kostetan oinarritutako ekonomia bat, eta azkenian desindustrializazioan. Baina hori sakondulek apur bat, baina holan ikusten dugu. Zigor? Bueno, horregaz zera bat adoz, baina ni mai horri beste, ez da egite, ardatz bat ipineko niok, ez da, elako buruzagiak konkretuki jorratu dituen gaietan, ia beti egonda funtzio publikoa begira, ez da. Funtzio publiko. Geu bai badeko zeo zer ezberdin estatu mailarekin, eta da funtzio publikoaren pisua. Eta ni askotan, eta mai honetan esan dut, geure herriko ekintza sindikalari ikusten diodana da sektore publikoarekiko menpekotasun larregi. Hemen, afiliazio tasa handi bat daukate eta zenbat direz funtzionario, edo erdi funtzionario. Zeu egiten dozu berba sektore privatari buruz, baina ikusten dut askotan sindikatuen ekintza datorrela funtzio publikoan dauzenei begira, ez da? Berak esan dau, ela ez da maximalista, baina, hitz maximalista eta potorak esan ditu, nola sindikalismoa ez daukala etorkizunik kontrapoderen ez badago, ez da, hori argi dago, angura da bena da egitea berizketa bat hemengo sindikatuek eta estatuko sindikatuen artean, ez da, estatuko sindikatuek eduki dituzten ustelkeri kasuekin, eta, azkenen gizarte desprestigioarekin ez dute zeozer, ez daukate nioko harremanik eta gura da bena da eurekaz apur bat banando, ez da, baina nik bai ikusten dio dela, naiz da maximalista ez izan, bai egiten dagoela geure lan merkatu hortan enplegu publikoaren aldeko defentsa larri handiz, eta gero esaten dagoenean reforma fiskalena nik ez dakit nondik ateratzen direzen horrek 6.000 eta 200 milioi euroko 6,2 milioi euro 6,2 milioi euro orduan, zergak igoten, ez da, baina zeintzuk zergak zeharkakoak, zuzenezkoak, nori Geuri, tamen, azkeneko 7 urtetan, Espainiako estatuari egotzen izan zaion gaietariko bat izan da, zergak igo direla. Gehiago ditugu, baina zeintzuk. Justuak direzenak, hau da, progresiboak direzen zergak, hau da, errenta itorpena, edo beza ez da progresiboa. Bihargin batek eta enpresako buruak berdin pagaten dabe tabakoa. Orduan, han bai, konkrezio apur bat falta dela. Erabatadoz iruzur fiskalari buruz esan dabenarekin, baina hori politika fiskala hainbat bider aitatu ondoren, ze politika fiskal gura dabe. Bakarrik impostuak gehiago aztual izateko, baina zeintzuk impostu. Elis. Bai, nik hiru hitz maratu ditut. Bat, fiskalitatea, zigorregia egin du aipamen bat. Nik eskumen mailan baita ere, egia da Jaurlaritzak ezin duela hausnarketarik egin fiskalitatean, eskumena aldundiena dalako, ezta? Eta hor nik uste eredu baten inguruko hausnarketa planteatu duela, egin beharrekoa segurazki, baina herri hontan epe luzera egin beharrekoa, ezta? Bigarrena gatazka, eta nik uste dut hori dela gizarte errealitate bati egindako irakurketa bat, ez? Eta gatazkatik abiatuta, planteatzen dira gero, Adrianek ere aipatu dituen, eredu horien inguruko talkak, ez? Eta ni ez nijoa bukatzera gizartearen izaera gatazkatsua, hori ere ikuskera bada, baina nik bai esango nuke, uste dut Euskal Herrian badauzkagula beste baldintza batzuk gatazka hori kontra jartzen zaizkionak, ez? Eta beste antolaketa eredu batzuk baita ere, gatazka horretan kontrapeso edo kontrapixu bat egiten dutenak, ezta? Eta, batzutan sokari ere tira egiten zaio modu baldintzatu eta modu zehatz batean gatazka hori ere provokatzeko, ezta? Eta, nik ere hausnarketa hori neukan. Eta hirugarrena, oso interesgarri ditu zaidana, da interpelazioarena. Eta, batez ere, Gipuzkoatik gatozenok ikusi ditugulako hainbat diferentzia, ezta? Sindikatuen ekintzan, erakunde publikoekiko, esango nukenik, aurreko legealdia adibidez eta honen artean, ez? Eta egia da, eta badago kontraboterearen esaldi horretan gauza interesgarri bat, kontraboterea izango da erakunde publikoekiko edo ez erakunde publikoekiko gobernuan nor dagoenaren arabera, ez? Eta niri hori ere interesgarria iruditu zait. Nik ulertu dut, nire interpretazioa izan da, hain zuzen ere erakundeekiko hitz gogorroiek adirazi ditula kapitalarekin guztiz lotura zuzena egin dulako, eta gaina esan egin du, orduan, ez da administrazioa bakarrik, ez dira erakundea bakarrik, baizik eta enpresak edo patronala barkatu. Eta gero niretzako oso, nik behintzate jasoeten beste komentario interesgarri bat iruditzait, edo goenda interesgarri bat, prekarietatea aipatu denean,
edo injustizia edo pobrezia hori ez dela arazoa baizik eta ondorioa. Eta nik uste hori oso planteamendu interesgarria dela, hori uste oso garbi ere, orain Frantziako Tomas Piketty ekonomistak oso garbi planteatu eztabaida edo gogoeta da, eta nire ustez, nik behintzat hori azpimarratu nahiko nuke, ze hain zuzen ere, horrek ekartzen du sistemarekin lotutako fiskaltzaren berregiturak eta sistema fiskalaren berregiturak eta edo errenta nola onditzen ari gean edo nola ez gean onditzen ari gogoeta egitera. Ez da horretan sartu, baina nik horrekin lotzen dut. Eta hori, emakumeak arazo bat ez gean bezala, baizik eta galtzen ari gean aukera bat, pobrezia ondorio bada eta gainera izugarrizko ondorioak eukitzen ari dana gaur egungo sistema kapitalista porrot egiten ari dalako. Sistema kapitalistak ez luke ondorio hauek euki beharko, ondo kudeatuko balitz. Nik behintzat hori, mezu hori horrekin lotzen dut. Ez, horretan guztiz bat, Itziar, esan nahi dut, pobrezia eta ezberdintasunak ere Piketty hartuz, ezta? Eta ezberdintasunen produkzio hori bai da, eta horretan bat nator ere txikik esan duenarekin, prekarizazioaren ondorioetariko bat, eta hortan jarri beharko genuke deno begira da. Adibide bat jarriko dut, aprobetxatu zigorremen dagoela, banketxeekin lotuta. Lehenu pixkat zirikatuet eta aprobetxatuko. Esan nahi, ari zaigu kapitala estutu eta estutu gizartea, ezta? Estutu eta estutu eta estutu 2008-tik batez ere. Lehenago ere, baina ez ginen hain beste konturatzen. Ez ginalako hain gaizki ekonomikoki. Eta erabakiak ez dira hartzen hain zuzen ere hori gerta ez dadin. Hartzen dira beti, hori kapitala eroso egon dadin. Ze 2008an gehieno genekin orduan eman bertzizkiotela enpresari kredituak banketxeek, lehenengo erreskate famatuak izan ziranean Europatik, zergatik ez ziren orduan ematen kredituak enpresek hainbeste ez zitezen ito. Orduan, nire ustez, kontua da, sistemak horretara eramaten dula. Eta gaur egun ematen du, eta nik txikirien entzun diodanagatik, beste ondorio bat ateratzen dut. Gaur egun instituzioak eta Eusko Jaurlaritzari buruz hitz egin du batez ere, administratzaile hutsa direla. Eta orduan daukat, diru hau daukat, zere nola banatuko diru hau. Gutxiago ikerketarako, gutxixio ondorio hori da, nire ustez. Nik ez nuke esango erakundeak administratzaile hutsa direnik. Esan nahi dut, badaukate gaitasuna politikak egiteko, eta nik ez nator bat berak esan duen. Mugatu xamarra ez, gaur egun. Eskun xamarra. Baina gaur egun eta beti, esan nahi dut, aurrekontuak beti izan direnak, esan nahi dut, zor publikoara jotzeko aukera egonda momentu batzuetan handiagoa, beste batzuetan txikiagoa, orain konstituzioan jarri da muga horren arabera, mugatuago dago zor publikora jotzeko aukera. Eta nun eztabaidatu behar dira orduna aldaketa horiek, edo gabezi horiek, edo muga horiek. Zeskatzen dugu, zor publiko egotea? Ez. Oin oso merkea da, handitzea. Oin estatuak finantzaten diz Europan, Banko Zentralak erosten txua tratatzen duzun paper guztia. Gehien bat, eztabaida hori gertatzea. Zebira, justo aurreko azpimarran, justo estatuko eztabaidari buruz edo izan genuen, ezta? Eta, behintzat hemen atera genuen ondorioa ginanon artean izan zen, horretzala inungo eztabaidarik azterketarik egin, baizik eta mitin moduko batzuk izan zirela, orduan ez badira benetan, eztabaidatu behar diran gaiak eztabaidatzen parlamentuetan, gorteetan eta bar, gertatzen ari da hori, nik galdetu egiten dute, baina ez zait iruditzen, gertatzen ari da nik. Nik ez nuke esango, eta hori da lehen esan behar nuena, Euskal Autonomia Erkidegoan daukagun legeria bereziki prekarizazioa bultzatzen duen legeria danik. Ez osasun arloko legeria, ez gizarte zerbitzuetako legeria, nire horrekin adoz nago. Ez da hezkuntza mailako legeria, esan eta ni horrez nator bat berak esan duenarekin. Eta kapazitatea eduki dugu legeri propioa onartzeko, eta legedi horrekin gure politiken norabidea zehazteko. Eta politiken norabide hori legeen ondorioz eta aurrekontuen ondorioz ondoren ikusten dugu. Ni horrekin adoz nago, baina arriskua daukagu. Horrela jarraitu ezkero, nire ustez, baina aukera badaukagu, esan nahi dut, eta badaizkagu margenak... Hobetuzio gaude, hemen beste azpiegitura industrial eta ekonomiko bat egon delako. Claro, baina baita ere legeak egiteko eta beste sensibilidade bat ere egon delako. Baita, beste kultura bat, eta... Artxanko atera da kartzelatik, Adrian Zelaia,
Eta, bueno, hortxe ari gera begira, lehentxago ere aipatu dugu, Nafarroako Ogasunarekin zer harremana izan ote zuen osasuneko partiduen salerosketa horrek, ustezko diruak gaizki erabiltzeak. Batzu begiratu diote erabat futbolari eta futbolean beste ekipo batzutan ere gertatutako antzeko egoerei, eta beste batzuk irakurketa gehiago egiten dute lehen zigorrek esaten zuen hildotik gehiago Nafarroan egon den alderdi politiko zehatz edo alderdi politiko pare zehatz horren inguruko agintzeko modu eta agintzeko jarritako pertsonei. Zuk zein irakurketa egiten duzu? Bueno, irakurketa ezberdinak egin daitezke. Alde batetik egia da, boterea konzentratzen danian, eta batez be oposizio argi bat edo alternantzia bat gertatzen ez danian, horrelako gauzak gertatzeko arriskua gero eta handiago dela. Instituzio desberdi diferentetan, eta hori ziurazki Nafarroan gertatu da neurri batean. Bueno, bestea izan daiteke, futbola beraren irakurketa. Futbolaren mundua eta futbolaren mundua ikuspegi diferentetatik, ikuspegi ekonomikotik gura badozu, edo krisia lehertu eta gero futbolarekin gertatzen irakurketa, ez da? Ze futbola puztu zan ekonomikoki, burbila puztu zan arabera, futbola badakizue Espainian dala, beste herrialdekin konparatuta, ez dakit herrialderik garestiena, edo bi munduan zehar garestinetakoa. Eta beste arloetan inbertitzen ez den neurrian futbolan askoz gehiago inbertitzen ari da. Eta inbertitzen ari izan batez be burbuiarekin batera. Eta hausnarketa hori adibidez ez da etorri. Ustelkeri konkretu batzuk kenduta, gizartea eta botere publiko jarraitzen dute futbola apoiatzen etengabe eta iaia betiko indarrarekin. Nik uste hor beste hausnarketa bat beharko litzakela. Aizu, Europako Banku Zentralak hartutako neurri ez hitz egin nahi nuke. Deflazioari aurre egiteko omen, neurri historikoa, araua, orain hartako araua, hausten duelako, ala esan zuten. Ala da zure ustez ere? Bueno, a ber, ez horren beste. Prozedurak aldatzen dira, baina oin 2 urte, 3 urte, antzeko operazio bat jarri zan martxan, 1 bilioi bat euroekin gutxi gora bera neurriaren aldetik antzekoa, da orain planteatzen dana, prozedura diferentea da, kasu bietan azkenean benetan gertatuko dana, eta ikusi behar da bakarrik estatu batuetan eta antzeko prozedurekin zer gertatu den. Hau da, horrelako operazioen arazorik funtsezkoena da, benetan ez direla amaitzen ekonomia realean, praktikan azterketa diferenteak dagoz, baina eguneko hogeian, eguneko 30 amaitzen dira ekonomia realean, bestea bankuetan geratzen da. Eta hori da zuzen, nik uste komunikabideek zainduk beharko lukeena, gai hauek azaltzeko orduan. Zein da operazio hauen benetako helburua? Benetako helburua ez da askundea sustatzea, ez da deflazioari aurre egitea. Benetako helburua da sistema finanzieroari laguntza gehiago matea oso txarto dagoelako, oso txarto jarraitzen duelako sistema finanzieroak. Eta hori ikusten da erabilitako prozedura nahi zuzen. Benetako helburua, hori komentatu gendun uste dut aurreko egunean, benetako helburua ekonomia reala izan ezkero beste tresna batzuk erabiliko lirateke, eta Europan daukogu, Europako inbertsioetarako bankua horretaz arduratzen da. Enpresetan inbertitzea, azpiegituretan, eta zergatik ez dira erabiltzen egitura horiek edapen monetario bideratzeko, benetako helburua ez dalako ekonomia reala, baizik eta sistema finanziero laguntzen. Hazkunde ekonomiko horren lehenengo onuraduna ez dira izan entidadeak izan diz estatuak. Gaur Espainiako estatuak ateraten badauz bonoak, pagako dauz 0,0. Dinot, eurek egin da bena izan da sor publiko erosi. Beraz, lehenengo onuraduna izan direz estatuak. Beti izan diren moduen. Ez que, sistema finanziario zenbat diru irabazi dau, hori karri etrei, hori politikarkin non hartzen eban dirue Frankfurten, eta norre reskataten zen. Estatu, ez da. Alde bat dau estatu batuetan eta Europaren artean. Estatu batuetan erosten zen papel guztize. Pribatu eta publiko, eta mera esan debe, lehenengo tamien ezeko gara publikoarekin, beraz nori egiten diozu mesede, sor publikoaren igorrari. Eta nor da sor publikoaren igorrela estatua. Baina interestasak dauden moduan, jaizten ari apur bat, baina ez dakit hori zen puntu nahi importantena, helburua da azkenean nok deko zorreri, banku erituzte, deukie zorrori, praktikan eta Holandago gainera idatzita, helburua da likidezia emotea bankuei.
nola ematen dutxako likidezia, bankuek dituzten aktiboak erosiz. Baina hortarako antxineko politika barra librena nahikoa zen. Oin aldea da, erazten da bela, edozin zor publiko. Lehen esaten zuten, bueno, guk emoten digu, hor bai egiten zuten, baina hor bai egiten zutela dirua bankuetxe. Kartzen zuten dirua, 1 edo 0,7 leku baten, eta jun beren estatura eta erosi zorra 1,6. Oin gertatu dela zorren etekina, interestaza, horren beste bajain dela, horri estrategiarik izan da bela egin. Bueno, egin aldabe, baina ez da dirurik irabaziko. Estatuk ez dutxe pagoko zebez. Baldin eta Europako Banku Zentralak erosten badu, merkatuan ateratzen dozun papel guztize, igorlari urteten zaio subasta oso merke. Beraz, bankuetxe bati ez jako kontura etorten eskatzea dirua Europan eta erostea Madrilen, Banko Espainian, subasta baten. Beraz, lehen esan dozuna likidezena hori zen antxineko politika. Hemen gertatzen dena dau berandu datorrela. Hau estatu batuetan egin zala, hazikeratik ikusi zutenen, beren kontsumoa murrizten hasi zala, bapaten egin zuten, eta apostetan zen kontsuma berpiztea. Hemen apostetan zen, gastuak murriztea, zergak igotzea, eta konsumo izan da azkenan. Azkenan ezke konsumoa joen da, ezke nola ez da bajeko, nola ez da deflazio bat, baldin eta ekonomia ostute baldin badau. Estatu batuetan eukizuten lehenengo preokupazio izan zen konsumo hori berpiztea, eta hemen izan da azkena. Eta oin konturatu diren, 2005 urtean, igual agian kopia dezaketela estatu batuetako estrategia. Estatu batuak aipatu dituzu, euroa jauzi eginda eta ia dolarraren parekide geratu. Omen da. Gure mesederako. Baina eta urtetan da urtetan, alderantziz egon da euren mesederako, eta eureko lana izan ebelako. Hemen, azken finean, estatu batuek oin askoz be dependentzia egitxea odeki kanpoko adibidez barregaien erosketan, oda bestia, eta bai, heldu da, baino ez gehu egin dugu zen gauzen ondorioz baizik, eta eurek egin dituztenen ondorioz. Bueno, euroa eta dolarren balioa eta edapen monetarioekin zuzendututa dago. Euro gehiago jalkitzen baduzu, euroaren balioa, ekonomia ez da igotzen ez den bitartean, euroaren balioa bajatzen da. Minutu bat Greziako azken kapituluari eskaintzeko, Adrian Zelai eta bagoaz. Bueno, ez dakit asko gauza asko gehiago esamen berdean. Esan aurreratu gendu moduan, oin bi aste hartu zen erabakia, behin-behineko erabakia zen, denpora irabaztia zen helburua, borruka jarraitzen dau, jarraituko dau, oso borruka gogorra izango da, alde biek irabazi dabe denpora, euroguneak alde batetik Grezia bestetik, jarraitzen dabe bai mehatxuak, Grezia behatzatu dau berriro, eurogunetik joateko, eta euroguneak esan dau, ez balditza betetzek, juteko eta punto. Orduan, borruka hori jarraituko dau, eta guk izan du moduan, aurrekusten garan oso borruka gogorra izango dela, eta apustu oso gogorroiek mai gainean jarraituko dutela. Zerbait erantzin nahi? Itziar, Zigor eta Felix? Bueno, burruka aipatu du Txiki Gerezta, baino aipatu du eraberia nor ezkerrak zegogo eta egin behar duen oro harrezta. Azkenean sistema aldatzeko, edo sisteman, gaur egungo sistemaren pitzadura guztiek hor daude, baino hala ere, Grezia modukoek bakarrik ezingo dute aldaketa hondirik egin, orduan, hor nahiko lan izango dute. Bakarri bali badaude, nahiko lan izango dute behar dutena lortzeko. Greziaren kasuan, eta hemen beha oihartzun eukikoa da, gauza bat da zeu kanpainan esaten duzunak, eta gazte gauza bat da gobernura altzen zerenean egin behar dituzunak. Da, agian, Grezian Sirizaren mezu horrek nahiko oihartzun eukie bala, baina behin kudeatu behar dozunean, kudeatu behar dozu deko zuzan errekurtzoekin. Edozein kasutan hori sarri esaten den zerbait da, baina orduan ezinta ez eraldatu. Bai aldatu. Maialen bai, nik uste baiet. Bai, eta nola. Bai aldatu. Seriotasunez, zuk ezin dozu zen, adibide bat. Gehu juten gara danok eta pintzen dugu 10 euro bakoitz eta goiez. Zigor, zer da seriotasuna? Seriotasunak ez dago horre, Azikeratik, gezurra direzen gauzak ez esatia. Zuk ezin dozu zen, Grezia baten igoko dot soldata minimoa. Utopia da, igual. Privatizazioak paratuko dotez. Telebizio publikoa zabalduko dot barriro. Nondik atrako zuten? Hori denek esaten dute. Rajoik zenba lanpostu esan zitun, sortuko zituela. Esan nahi dut. Begiratu ditzagun lupa berdinarekin alderdi guztia. Baina eski Sirizari gertaiako helduta lehenengo gunean. Nik uste sinistin behar dugula. Naizta asko kostatu, hori burruka inbarko da, baina ezin dugu dena parametro hauetan egin behar dela pentsatu, ez goa, senyora. Baina eski geure borroka eta beren borroka ez da borroka berdina. Utopia, benetan, bere García Márquez esaten zuen bezala, ez da dira izan kaskarkeriaren mozorro bat, esatea, utopiari balioak entzea, izan da dira, benetan,
indarra eta energia izateko eta gauzei beste modu batea aurreiteko moduaz, eske iruditzen zait. Bueno, bai, egia esan greziarrek nahiko da, baina hola bukatuko dugu denok, ze nire ustez ere oso adierazgarria da Espainiak zenbat lezio eman nahi dizkion Greziari. Bueno, Greziak dekon arazo eta Espainiak ez dekona da zorra. Bigarrena, desemplegua, hirugarrena, hemen iruzurra baldin badau, han dau iruzurra edonon. Eta hemen, Greziarrek beren errua dauzkate, eta hemen, gertatu izan dena da, Grezian, denon diruarekin, bankuetxeak salbazirela, eta orain dirua zor digutela guri, Europarrai. Ez New Yorkeko banku bati, guri. Eta nola guri zor diguten, ja beste modu batera ikusten dugu. Eta Greziarrek gertatzen zailekin da, heldu direla, eta sorpean zauzenean, edonork esaten badutzu, zorraren kitapena bat egingo dutzu, bai ez esango diozu, baina esketzeko ez duzu kapazitaterik kitapena hori egiteko. Azkenean, zeuk egin behar dozuna da, pago, zehoztantzien urrengo hilabeteko soldatak pagetzako. Baina aurreko gobernuak ez du hori lortu. Eta ez du lortuko, eske Greziaren barriako zenak da, baina eske Greziaren barriako zenak diz, askunde ekonomikarako baleabideak. Ez gehiago eskatu eta gehiago zute zer daudena da, deukaten zorra berriro negoziatzen. Eta berriro negoziatzen. Eta horrek denbora asko beharko du. Askunde ez dagoen bitartean, desemplego ez da bajeko, euren errazu ez da gaur pago ez pago, bezik eta ekonomi horrek etorkizunik baldin badeko, eta etorkizun horretan eurek zerrak pagatuko dituzten ala ez. Bueno, baina zorra beti lotzen da, jakina, askunderako dauden aukerekin. Kontua da, zorra hori ordaindu behar izatea, ala ordaindu behar izateak asko baldintzatzen dagoela askunderako aukerak. Nik uste dut, arlo ideologikotik jaitzez oso kontu praktikoa da. Azkenean, gastuetarako bai, eta promesa horiek betetzeko, ala ez betetzeko, oso dauden aukerak oso diferentiak dire, segun zor guzti hori ordaindu behar bada, ala ez ban ordaindu behar. Baina ez da bakarrik ordaindu behar dan ala ez, o nola ordaindu behar dan? Baitare, azkenean gauza biak antzekoak izan daitezke. Azkenean zorra berregituratzea edo... Nahi izan ezkero, baina espazaio, garen Bruselari gustatzen Grezian dagoen gobernua, hor tensio hori handia izango da, hori argi dago. Zorraren baldintzan gaur ez dira txarra, gertatzen dena da zorra hain handia da, imposible dela pagatzea. Bueno, orduan, zuk esaten handi zara. Imposiba pagatzea, orduan, ez eskatu murrizketa gehiago, eta erun dirua askunde ekonomikoa ekar ditzaketen ekimenetara, eta ez bakarri, ematen dabe zorra, egoan zorra pagetako. Eta hori ekonomira ez daltzen. Hau da, eta ematen dutxi beste mailegu bat, antxineko mailegu pagau izateko. Hau da, zuteko zu mailegu hipotekare bat, eta mailegu pagateko juten zara bizagaz, eta bizagaz ataratzen dozu diruak kutsasainan. Eta gero, bizako zula pagetako, telefono bidez eskatzen duzu beste mailegu bat. Azkenean, eskatzen duzu mailegu barri bakoitza, garestego da eta garestego eta sartzen zara zuluan, garestego gertatzen jakona dezke, eskatzen duzen zorrak diz, antxineko zorra pagetako, ez ekimen ekonomikoak finantzateko. Ingo dugu berezi bat Greziari buruz, baina orain bagoaz. Ez importantea da bakarrik kontutan hartzea, Grezia kontu publikoak orain arte nahiko horrekatuta dako zala. Hau zera momentua zeo zer egiteko zorro horrekin. Adrian Zalea, eskerrik asko. Torri astean. Itziar nogeraz, etorri laizter, zigoruzkiagan mila esker gurekin izateagatik. Etorri laizter, Felix Arreta, mila esker etorri azkar. Zu ere, Jaun Andreok mila esker izan diguzen arretagatik. Bihar txaldeko lauak eta laurdenetan egunero bezala izango da zera azpimarratu eta gu egunero bezala zuen zain izango gara. Gabon pasa guztiei.